21. mendeko mugarri zientifikoak. Hau Charles Darwin da Galapago uharteetan, eta unionetan bere teoriarik ezagunena bururatu zaio. Darwini esker badakigu gizakiak evoluzionatu zuten hominidoak garela. Eta aldaketaren unerik garrantzitsuena behar bada honako hau izan zen. Bi hanken gainean oinez hasi ginenean. Eskuak libre geratu zirenean tresnak fabrikatzeko gaitasuna garatu zen, eta ondorioz garunak evoluzionatu egin zuen. Baina noiz gertatu zen hori, baliteke erantzuna honen esku egotea. Ardi du izena, eta bai hemen ez dago bere honenean, baina sasoi betean zegoenean, ardik itxura hau izango zuen. Gaur egun Etiopia deitzen diogun lurraldean bizi izan zen duela milioika urte batzuk. 2009an aurkitu zituzten haren arrasto fosilak indusketa batean. Ta zergatik da horren garrantzitsua? Urte luzez, gure arbasorik zaharrenak australopitekoak zirela uste genuelako, duela 3 milioi urte inguru bizi izan zirenak. Baina ardik baieztatu zuen lehenago ere bazela norbait inguruotan. Ardipithecus ramidusa, 130 eta 150 zentimetro artean neurtzen zuten. 50 kilo inguruko pisua zeukaten eta haien pelbisaren goiko aldeko itxurak informazio garrantzitsu bat gordetzen zuen. Bipedoak ziren. Gaur egun gure arbasoen kate luzeko lehen kate begia izateko hautagairik sendoenetako bat, Ardipithecus ramidusak dira. Ondorioa, bi hanken gainean oinez ibiltzeko gai bazara, ardiri esker da.